Atzalde ondanoi, eta ongi torri abenduko aurtengo azkenengo pleno, ohiko pleno ontara, beste barik hasiko dugu gaizarrendiakin. Gaizarrendako lehenengo puntu da, azaroaren 30ko aktaren onarpena. Konforme zaete? Bai. Bago batez? Norbait izo zartzen? Bago batez onartuta gehatzen da. Gaizarrendako bigarren puntu da alkatearen jakinarazpenak. Ez daukazu ezer. Hirugarrena, 2008ko azaroaren 26an Euskaltegiko lehenengo kreditu aldaketa onartuz emandako dekretuaren berri ematea. Ustez bidali zitzaizuen dekretue, eta da besterik gabe jakinean egoteko. Laugarrena, 2008ko azaroaren 26an udaleko 14. kreditu aldaketa onartuz emandako dekretuaren berri ematea. Gauza berbera. Ustez bialdu zitzaizuen eta da besterik gabe zuek jakinean egoteko. Bosgarren puntutik aurrea, bosgarren puntutik 8. puntura artekoak pasatuta dare batzorde informatzaileetatik, baina batzorde informatzaileen etzin eseratu behar bezala, bai estatu inbarko nuke plenoan gai horiek aztertzea. Dena den, 6. puntue erretiratu eken da. Orduan, baieztatzen da, plenoan aztertzea 5, 7, 7 eta 8. puntutako puntuak. Bai, bale, hori esan da, udaleko 15. kreditu aldaketaren onarpena. Proposamena eta txostena badaukazue, eta udalbatzari dagokio kreditu aldaketa haue onartzea, eta besterik gabe onartuko balitz, ejekutibo bihurtuko litzateke. Onartzearen aldeko botoak, hau batez, onartuta geratzen da. 6. puntue lehen esan duen bezala erretiratuta geratzen da. 7. Bergara Kirol Elkartearekin Agorrozineko luzati batzuen inguruan sinatutako hitzarmenaren aldaketa. Proposamena da aldaketa bat onartzea, horrepeak eta kopuruak aldatzen dira. Aldaketa onartzaren aldeko botoak, hau batez, onartuta geratzen da. Onartuko gendukena da hitzarmena bea eta alkateri almena emango genduke sinatzeko, udalaren izenean. Markatu, nik hitza hartu nahi nuen. Nik uste konbenio hau, hitzarmen hau, oin dela urte eta erdi, sinatu zen, eta oin berriro gure aldeko bozka erakutsi dugu, lehen egin ginuen moduan, baina nik uste gobernuak kritika bat merezi duela. Hitzarmen hau luzatzeko arrazoirik ez zeuela, nik uste proiektua ja enkargauta egon biazala, eta ez da enkargauta, edo enkargatu berri, eta ezakit, urte eta erdi honen atzerapena zetan dantza, baina ez zait, ez zuzena iruditzen, oin luzapen bat planteatzia urte eta erdi honetan pausoak emon barik, eta ez di emon. Ez da hala, pausoak emon die, jakinekoa da moduan, martxuan 16irako uste dut, deitxuta zeuan batzorderako gaizarrendan zeuan Agorrozineko proiektuaren idazketa lizitazioa etaratzea. Dakigun moduan, bertan bera gelditxu behar izan ziren batzorde horrek, eta pandemiak zeuzkan ondorioak neurtu ahal izan arte, estanbai baten gelditzea erabaki izan. Ekainean aurrekontutako eztabaida hortan kontuan izan ginoan eta beste talde politikoei azaldu gontzen.
baitxa bekaeriken egon ginen eta hasiera aretatik jarri ginen lanian, modu hartan ezin baldin bazan beste modu baten bideratzeko aukerak aztertzen. Uste dut pandemia honek beste eragin askoren artean udalen finantziazioan eragin dabela eta ikusten zen oso garbi 2021 baterako aurreko hitzarmenak jasotze zeban konpromisoak asko konprometituko zebala udalaren inbertsio gaitasuna 2021 batean. Eta nik uste dut hitzarmen berrixakin saiatzen gana dela bekaerekin adostuta finantziazio hori egokitu egoera berrira, udalaren finantziazioan eragina ahalik eta txikizina izan den, eta edozen modutan proiektu aurrera etaratzeko aukerak mantenduz. Uste dute hasieratik azaldu gontzela bekaerekoei eta ulertu zebela berrikuspen hau biharrezkoa izan zeikela egoera honetan, eta lortutako adostasunak erakusten dago azkenean lanketa horren emaitzaz. Lortuko dugu agorrozin berrixa modu duin baten bideratzea, egoera honen zailtasunak zailtasun. Eta uste dute emaitza positiboa dela benetan. Nik uste zure azalpenean Gorka omititu duzu gauza bat, eta da iaz bazeuen dirua proiektua itxeko, iaz enkargatzeko konpromiso hartu zuen udal honek, eta konpromiso hori uste dut maiatzian bukatzen zala. Orduan berez esatia martxoan ezala adjudikatu, ja horretan atzerapen handi bat dago. Eta atzerapen horretan ez dauka COVID-ek ezer ikusirik, eta pandemia suertatutako pandemiak ez dauka zer ikusirik. Hori da, momentu horretan, kudeatu ezenuten proiektu bat, kudeatu ezenuten hitzarmen bat, eta kudeatu ezenuten nahi bat, denon nahia. Holan adostu zan. Udal batzan adostu zan, hau batez onartu zan. Konpromiso hori zuen gainean zegoen, eta ez duzue bete. Orduan, gero etorri da, etorri dana. Gero etorri da, etorri dana. Baina, lan egiteko edo lan hasteko momentua esan 2020ko martxoa, baizik eta 2019ko uztaila. Eta ez da egin. Eta horregatik oin, onartu behar dugu atzerapen hau, eta hori da onartzen duguna. Ez da hitzarmen polit bat, da atzerapen bat. Besterik ez. Atzerapen bat. Gero, suertatu dana. Eta pandemiari, edo pandemiak utzi digun egoerari, noski egokitu behar da. Baina hasierako momentutan hemen dagona da atzerapen bat. Gobernuak izan duen atzerapen bat. Hori ez da hola. Eta guk gobernu hartu ginoanetik ekainean, bekaerekin jarri ginen, proiektu horren lizitazio oinarri guztiak lantzen hasi ginen, definitzen, eta definizio hori ailegatu zen urtarrila inguruan. Adostasunera jau ginenean bideratu zen, baina hasieratik jakinda eta erekin adostuta maiatzeko fetxa hori ekainean hauteskunde batzuk egonda eta lanian jarritxa aurreko lanketaren berri ukiez ginoanean, konplikatzen zala. Eta erekin jarri ginen lanketa hori definitzen, departamentu teknikoarekin adostu eta adostutakoan eruateko asmotan batzordera lizitazio hori etaratzeko. Eta hori etorri zen martxoan hasierarako. Maiatzerako proiektu idatzitza esala egongo? Ez, jakinekoa zen, geuk bagenkixen, bekaek basekixen, eta urrengo hitua zen, eta zen 2021 bateko 800.000 euro horrek jarri beharra, betetzeko konpromisoak egunkan, nahiz eta maiatzerako proiektu idatzitza ez egon. Eta esan duna, ez da denboran luzatzea, da azkenean finantziazioan eragina udalaren dako eta inbertsioak kalian inalizateko aliketa txikizena izatea. 2021 batean 800.000 euroko inbertsio bat baldintzatzetik, 250.000 euroko inbertsio bat baldintzatzera pasaukoa, praktikan ejekuzio epia espero dugu atzeratu barik. Eta uste dut, bai herritxarrak danak irabazten irten goala. 2021 batean udalak inbertsio gaitasuna handixo goikiko da belako, modu honetan, ez duelako inmobilizatu eukiko diru partida oso handi bat, eta 2022 bukarerako lortu eskero eta akordioak aiago eskero bekaerekin eta finantziazioa lortu eskero eitzeko moduan egongo ginakelako, azteko moduan ejekutatzen. Esan duguna, finantziazioa alik eta gutxien baldintzatu eta ejekuzioa mantendu. Eta proiektu barik ondio.
proiektu barik ondio. Eta proiektua ja mai gainean egon behar eta eztabaidatuta eta herriak ezagutu behar zuen, herriak zer ikusia badauka proiektu honetan, eta ja alternatiba batzuk mai gainean egon behar ziren, aspaldi, eta ez daude. Oin da ze behar gara, utzetik. Eta noski, finanzazioa egokitu behar da, baina utzetik hasi behar gara. Eta pauso horiek eman da egon behar ziren. Eta jakin behar genuen herriak zen nahi duen, bekak zelan ikusten duen hori, eta nola ordenatzen dugun gunea. Eta ez dakigu, ez dago aurre proiekturik eta ez da proiekturik. Atzerapena badago, atzerapen luze bat. Gero ikusinua ikusiko, baina momentuz hemen onartzen duguna da atzerapen bat. Eta hori da kudeaketa falta. Dakizu moduan proiektua lizitazioan dago, idatziko da, eta espero dugu ezarritako epiak danon artean betetzea. Horren puntura mesedez, Kontxi. Dakizun moduan Gorka, hitzarmenian beste gauza bat hitzartzen zen, beste gauza bat onartu ginuen eta ez duzu bete. Zortzigarrena, mugimen kirol txartelaren proiektuan jarraitu ahal izateko hitzarmena onartzea. Lehen onartu zen 6 hilabeterako eta gero bertan behera geratu zen eta asmoa da jarraitzea hitzarmen horrekin orduan. Atxikituko gineke bere momentuan Eusko Jaurlaritzak Bizkaiko hainbat herrikin sinatutako hitzarmenera. Erabaki hori izango litzake eta baita alkateari ahalmena ematea dokumentuak sinatzeko. Onartzearen aldeko botoak, baho batez, onartuta geratzen da. Eskaera eta galderen puntura pasa baino lehen, beste gai bat aztertzea planteatzen da, bozera mailan jadanik adostu dana, eta da COVID-19 eragindako pandemia dela eta udal adierazpenaren adierazpen bat egin da, eta hori aztertzea. Hori aztertzearekin adosaete? Bale. Adierazpena bea. Honela dio. Martxoaz geroztik, COVID-19 eragindako pandemiak ez du amore ematen mundu osoan zehar eta gure herrian ere gogor jogaitu. Krisi sanitarioari, krisi ekonomikoa eta soziala gehitu behar zaizkio eta ondoriek larriak izaten jarraitzen dute. Bestetik, martxoko eta apirileko konfinamenduaren ostean, egoera arindu bazen ere, uda ostean berriro okertu da eta bigarren olatu honetan 100 lagun hil eta milaka kutsatu dira. Gabonen osterako osasun agintariak okertze larria aurreikusten ari dira, eta hori dela eta Bergarak udalak zera adierazi nahi du. Bat, orain arte azaldutako neurriak Gabonetan ere zorrotz errespetatzea eskatzen die herritarrei. Musuko erabiltzeak, distantzia gordetzeak eta 6 lagun baino gehiagoko taldeetan aritzeak gure gertukoenen heriotzak ekidin ditzakete. Bi, goi agintariek eta dagokionean Bergarak udalak har ditzaketen neurri bereziagoak ere errespetatzea. Egoera aldakorra den heinean neurriak ere aldatzen joan daitezkelako. 3. Udala zaratago goi erakundetako erduradunei eskatzen die behar besteko baliabidea jartzeko osasun zentro publikoetan. Horretarako ezinbestekoa izango da erakunden arteko lankidetza eta ekarlana. Alegia, bizi dugun egoerari aurre egiteko erakunde publiko guztiek elkarrekin eta indarrak batuz lan egitea. Bertan egiten diren inbertsio humanoek eta ekonomikoek ez baitute presiorik gure herritarren osasuna zaintzeko orduan. 4. Aldi berean, goi agintariei udalarekin elkarlan lerroak zehaztea eskatzen die ere neurri bereziak hartzeagatik kaltetzen ari diren sektoreak laguntzez behar beste hornitzea. Familia askoren diru-iturria nagusia moztuta premia larria gelditzen ari bai dira. 5. Bergarak udalak konpromiso hartzen du familiar eta herritar zaurgarrien esku jarriko dituela udalaren baliabideak. Gainerako erakundeekin batera diru laguntza lerroak aztertuz. 6.
Azkenik, Bergarako herritar guztiei gabon zoriontsuak opa dizkiegu 2021 ilusioz eta esperantzaz bizi ahal izateko. Adierazpena onartzearen aldeko botoak? Baho batez, onartuta gehatzen da. Eta azkena, eskara eta galderak. Bai, nik gai bat honekin lotuta eta honen jarraipena azalpen bat edo eskaera bat luzatu nahi diot gobernuari. Nik uste luzatuta dagoela ja, idatziz, irailaren 18an luzatu ginoen, larrialdi mailaren beharra. Nik uste behar hori mantentzen dela, eta nire eskaera gonbidapena da hori osatzea. Hemen herrian, seminario, zabalotegi, herri busa, gauza asko, hezkuntza saila, gauza asko daukagu tartian, eta nik uste hainbat punto guk interesa izango ginuke lantzeko, bai? Adibide bat ipintzerren, eskoletan ze garbiketa mota egiten ari dan, ez dakigu, eta batzordeetan, obra eta zerbitzuetan horren garapena ez da azaldu. Orduan, igual esparru egokia da, hortarako, larrialdi mai bat. Eta horrekin lotuta, gure kezka azaldu nahiko genuke gai batean, eta da azoka. Nik uste azoka, gabonetan aforo gehiago izaten du, edo aforo baino etorrera gehiago izaten du, jende askoz gehiago juten da, eta ez dakit aforoak, baina distantziak ez die betetzen. Ez die betetzen, eta ez dut uste horren zaintza egiten danik. Hidrogelaren presentzia ez da bermatzen. Ilarak ez dare antolatuta, eta distantziak, horrekin guztiarekin distantziak ez die mantentzen. Gehiago igartzen da bolada honetan, jende gehiago juten dalako, baina nik uste oso gai, esango dugu kezkatzeko gaia dela. Orduan, hau udaleko eskumena da. Udaleko eskumena da, obra eta zerbitzuetan ez dugu ikusi honen arira ezer, ez dut uste beste batzordetan ikusi danak ere, baina nik uste hartu eman bate izan behar duela udalak, bai edo bai. Bai edo bai. Momentu honetan, distantziak ez die mantentzen. Orduan, hori eskatzia tokatzen zaigu, salatzia, neurri handi batian, eta horrekin batera, udaltzaingoaren txostena, udaltzaingoarena, edo zaintza egiten duenaren txostena ezinbestekoa ikusten dugu. Hor saltzaile desberdina dare, ez dakit dana baimenduta daren edo ez, baina ez dakit dana baimenduta daren edo ez, baina nik uste horren jarraipena komeni dala egitea, gehien bat oinguan, COVID-erekin, haie bere protokolek izango dituzte, baimenduta baldin badare, ezagutuko dute protokolo horiek, bestela ez dakit. Orduan, gure salaketa eta kezka, gehien bat kezka, luzatzen diogu gobernuari egoera bideratzeko. Lehenengoakin, larrialdi mailan osaera, badakiz osatuta dagoela eta bere momentuan balora usala aldaketak emoten zienean eta erabaki batzuk hartu behar zienean deitzu duko zala. Eta azkenengo dekretuen eta aldaketekin ez da ikusi izan udal eskumeneko gaixetan eragiten zebenik bereziki eta aztertu ondoren ez die deitzu izan. Aitzaten dizuzun gaixak, nik zalantza eukin eike larrialdi maiko gaixa dien edo beste esparru batzan landu beharrekoak dien. Lantzeko, por supuesto dut, inungo problemarik ez. Eta itxatu duzu bat konkretuk eta da eskolen garbiket, eta nik izango nuke hori bai abuztuko dekertu baten ondorioz esartze ziren horrek, eta izango nuke irailean batzordean eruan ziren gaixen artean zegoela. Edo ez modutan da itxatutakoa azkena, ados, azokaren egoera ustot berraztertu beharra daukagula, nik aste honetan izan dut horren berri kaletik, alabe bai plazaratu nahiko nuke, ez dutela uste hilian behin itxendan pleno bat danik alako planteamendu bat ditxeko modua, bat ez be efizientzia getxik, ustot aldaketa horrek egon behar badie, beste modu baten plazaratu ezkero
askoz be modu agilauan eta errazau hartu lezkela neurriak. Eta uste dut neurri batzuk eta horreko adierazpenean ara esaten ginuen eskatzen dut zaula herritxarrei, gure aldetik betearazi bia ditugula, eta azoka gure eskumenekoa nenian neurri horrek falta bat ditugu hartu jako ditugula eta hartuta baldin bare betearazi biako ditugula. Bueno, nik uste behin baino gehiagotan esan dugula. Guk adieraziko dugu gure kezkak aldugun eta nahi dugun edo egokia iruditzen zaigun moduan bai. Orduan maiztasuna hilekua, batzordiarena ere bai, hilekua. Orduan hor ez dago aldaketa handirik. Eta alata guztiz ere, ez udaltzen gotik eta ez da obra eta zerbitzuen arlotik ez da aipatu ezer azken batzordetan. Orduan, ez dakit, hemen plazaratzen dugu kezka hori. Ez dakit honen inguruan zerbait landu dan, ez dakit udaltzaingoak azokan lanketa berezi bat egiten duen edo ez, baina emaitza txarra da, eta horregatik, txarra eskasa, horregatik luzatzen dugu honetan guk uste oso foro egokia dela, hau luzatzeko denon kezka dalako, eta gainera ontxe bertan eskatu diogu herritarrei zentzudunez eta erantzunkizunez jokatzeko. Horren arira, gure ikuspuntutik oso egokia da ere salaketa hau eta eskaera hau. Besterik ez badago, nik uste dut urte berezi hau eta azkenengo pleno hau bukatuzaten moteko bai haitxatu jako litzakela, uste dut martxuan etorri zanak asko baldintza dabela kaleko jarduna, udal jarduna, edo zen modutan be, bai gobernuak eta bai oposizioko taldiek jarraitxo gu lanian, eta uste dut Bergarrek be bizi izan dituzten egoera gogor horredanak 2021 batari begira hobetzeko opa horrekin bukatzea tokatzen jakula. Eta horretxekin, ia 2020 hau ondo bukatzen duen, edo alik eta ondoen behintzat, eta 2021 bat hobia datorkigun. Ondo ibili. Bueno, ondo izan. Agur. Agur.